abiatu Lab Sindikatuak ekintza komunitateko edo komunitatea antolatzeko sortu duen tresna da. Lantokitatik haratago herri eta auzoetan bizi baldintzak borrokatzeko tresna hain zuzen ere. Lehen kanpaina etxe bizitza eskubidearen aldekoa da. Izan ere, etxe bizitza eskubidea bermatzea langile jendearen oinarrizko bizi baldintza duintzeko ezinbesteko dugu. Baina gaur egun etxe bizitza eskubidea merkantilizatuta dago, bai? Espekulaziorako eta beraztasuna metatzeko erabiltzen ari da eta horrek ondorio sozial larriak dakartza. Con esta primera campaña de Abiatu iniciaremos primero una dinámica de socialización de nuestras reivindicaciones en materia de la vivienda para posteriormente interpelar a los responsables políticos de la situación, acumular fuerzas y articular iniciativas de impacto político. Etxe bizitza problematikari atera bidea edo konponbidea bateko gure proposamenetako batzuk urrengoak dira. Etxe bizitza eskubide subjetibo erreala bilakatzea. Espekulazioari ateak itxi eta alokairu sozialak arautua lehenestea. Gehienez, diru sarreraren 130% etxe bizitza gastuetarako bideratzea eta 115% larrialdiaren egoeran edota etxe bizitza publikoetan daudenak. Parke publikoa handitu eta horretarako jabego handiak desjabetu. Eta etxegabetza guztiak hipoteka zein alokairuzkoak gelditu. Ze izan ere, 2020an ia 900 etxegabetze izan ziren. Estamos aquí miembros de Quincha Social, del Sindicato Lab, denunciando la política de vivienda. También queremos hacer un llamamiento a que se denuncien estas políticas no solamente en las fábricas, sino también en la calle.